bat, ba, The Clash. Nahiko topikua igual erantzuna, baina beregunien asko markau zuzten eta anaiek behentzuten zauien eta ni hortik hartu nauen eta gero ba, fanatiko izen ditzen zen. Txogeta mar bat vinilo dauzkat, eurenak liburuak, ibilbide historia irakurri dut ez da izan bat aldiz, eta bai, beraiek eta gero gainera ibilbide aldetik be markauen zauien asko, hasi ziren punki izaten eta holan desegin zan gutxinaka taldia eta hor be talde baten kimika ze importantia da ikusi izan, ez? Azken diskua gorrotagarrixa da. This is England abestiak enduta, baina eta hori be ba, bere xarma dut. Ba, disko bat aukeratzekotan, ba, hau, izango zan. Bapen zuria beltzez, bere gunien buelta eta buelta muntza ben Holandau. Erdi apurtuta eta bere gunien buruz nekixen letra danak eta bere ibilbidean ben ere ustez dela ba, mugarri bat, ez? Emetik ja pasau ziren hardcore zera hortatik, ba, fusiora, hemen funkia dau, hip-hopa, letra ikaragarri zen erutez produzinua, Holmesen gitarra, Draken bajua, nire ustez disko borobila eta reibindikatekua, bai, lan aldarrikatu behar da, hau diskua, disko tarra. Viagra Boysen, The Cognitive Trade-off Hypothesis, azken diskakua, Cave Roll diskakua, eta ontsen hau, ontsen horrekin buelta, eta beste bat, batekin ezin geratu, ba, izango zen, Mitzeren lautada diskan agertzen da inor begira izan da ere, bueno, singela izan dako eta dala jitako bat nire ustez hor baju linea hori eta erritmo hori eta horrekin be buelta eta buelta nabe. Zango neke, Anariren zebra diska zabaltzen daue erori ba naiz, ere goran zerori naiz. Zer, nire ustez bai esaldixa eta bere segidan datorren esaldixa emute dutela borobiltzen dauena eta bai diska horrek badauzka olako esaldi batzuk beregunien nahiko zabalik harrapa zuzten eta azteko modu hori bere bera bakarrik aztia hori esanez lutez oso borobila da. Bat holan esatekotan Jul esango neuke, Ripeko gitarra jolia Jul Bolinaga eta gainera suertiokin hauen berakin bai jotzeko eta grabatzeko eta holan, eta bere agandik asko ikesin haben bai arlo musikalian eta bai arlo pertsonalien. Nire ustez batzutan zure idoluak esauterakuan igual desinflo egiten da zure espektatiba hori normalien, baina Julen kasuen alre bezan, ez? Bere pertsonak handixago egiten zabe. Ba, jotzeko leku bat portuko rampa, esango neuke. Hortxe bertan gainera oinola gutxi jodou, eta leku bat, xarma berezi batekin, energia berezi bat, jente oso berezixa eta oso gainera hartzen zaituztena, ba, etxien bezala, eta holako lia leku gutxi geratzen die hurbil, eta nire ustez da, gomendagarrixa ezautzia, eta berri irauten dauen, eta bai, leku benetan borobila. Ba, bere gunien zan jamaretua, baina, bueno, ontsa betzak gasolinera badala, osea, gure denboren metafora ederra da hori, eta orain, ba, esango neuke, holan ikusteko teknikoki atabal, Biarritzeko atabal aretuan ere ustez dauko teknikoki eta holan, eta leku bezala perfektua da, nire ustez hori badauko bere toke, holan, kutsa beltz hori eta soinu aldetik eta holan, eta gero beste bat, ja erromantiku haua, igual da Arrasateko gaztetxe bertan asko bizi zen dutelako, baina, bueno, bai, hortan geratuko nitze, bi zera horreitan. Ba, dudabare, ja maretuan Social Distortzio ikusi nabenien, gira honetan, diskonen giran, tipo bat horlan goraino tatu eta orduen etzan hain ikusia, ontsa ja futbolista betatu eta nire, baina, eta bere maldito aura horreaz, erdi country punk hori eitzen zauiena eta Chuck Biscuits gainera bate izan animali bat bezala hor jotzen niri aldatu zuzten eta horre ikusi nahuen bide bat ba, gitarrakin igual zerixua bartzeko eta hortik bide bat zauela espresatzeko ba, zure burua be espresatzeko eta modu desberdin batian ordura arte punk tradizionalagoan
oitxuta nahuen, eta hor ikusi nahuen, ahi ba, bueno, beste gauza batzu be kontablekie jarrera horreaz. Eta hori izango zan. Bogoan dut, eta hemen dukat, gainera. Nere diruakin erzitxako lehen hau izan, muerte al violador, potrotaren jorena. Arrasateko revolution rock den dan. Ja, hori historia da, ja. Eta geixen bat erozin nahen porta gaitxi, ze komiki salian azbe bai, eta ikusi nahen marrazkitxe eta ze, eta holan, eta zan nahen, ba, hau, eta hau da, Lelena. Eta azkenak die, bisa batera, Kinky Boysen zera single pare hau, eta beraiekin jo genuen, eta oso gustagaten estilo ez da beste munduko ez da hoie errubera berriz asmatu ez da hoie zer berrik asmatu, baina oso modu elegantien itxen da hoie bai, eta hori marga aldai eta gero dau bila bateixan troglodita zen josaudena eta die eta Mikel Mantxo oso formazio borobian edo ustez